Zornotzako barnetegi, euskararen kate begi, zilar kolorez jantzi zara gaur, noizbaiturre bigur bedi, noizbaiturre bigur bedi. Dena indarta adore, barnetegia doktore, ez arantzarik gabea baina usain ederreko lore, usain ederreko lore. Barnetegia kudeatzen duen Aurten Bai Fundazioak 1998an sortu zen, eta harrezkero euskararen arloan hainbat lan egin ditu. Euskararen normalizazio prozesuan eragileak izan gara, eta gara, baina ez bakarrak. Izan ere, ezer lortuko bada elkarlana beharrezkoa da. Erakundeak herri honen ordezkariak dira, eta ordezkariak diren heinean eurei dagokie prozesu honen gidaritza eta indarrak batzea. Eta bide horretan gure begirunea eta elkarlana izango dute. Euskararen hedapena izan da proiektu honen borroka, ez gehiago eta ez gutxiago. Eta euskara sustatzeko ahalegin horretan elkarlana izan da abiapuntua eta ardatza. Lankidetza ere izan da dudarik gabe, eta lankidetza horri esker posible izan da eraikin honen pareten barruan gertatu den hainbat gauza. Elkarlanari esker, milaka pertsona euskaldundu dira eta beste horrenbestek hobetu dute beraien hizkuntza maila. Eta heldu askok egindako ahalegin horrek era berean seguruenik ziurtatu eta bermatu duela hizkuntzaren transmisioa belaunaldiz belaunaldi. Dena indarta adore, barnetegia doktore, ez arantzarik gabea baina usain ederreko lore, usain ederreko lore. Etxiei zieini heini, duba dubiei, duba eizieini, etxei ziei. Biei, ei,